Aldirik dirudik gaur urduri, denak beldurrez guri. Aldirik dirudik gaur urduri, denak beldurrez guri. Lasatarrapak batean datoz, tapitu beraiekin ados. Lalatarrak 2 por 1 ondaude, bai tapitu berri dagoen 1 por 2. Magizatera nahiean pituk, urte asko pasako ditu. Ez baitu aprobauko magisekula, ark beti penkauko dulako txirula. Pituk olasa, uxuen pasa, tantxonen bale dantza. Pituk olasa, uxuen pasa, tantxonen bale dantza. Manes gazte izen juergan zegola, bapaten galdu zuen atxun. Gero txilera deitu zion baina, no voy a cantar, zion erantzun. Talde ontako bentajarekin, datoz arropuntzen tankeran. Taldean 3 ez 5 direlako, Gintzmanes, Gorka, Santi eta Esteban. O Santi, o Esteban, Sant Esteban, non da Belen Esteban. O Santi, o Esteban, Sant Esteban, non da Belen Esteban. Belenek salbamen komentatu do, Gintzek aurkitu do laneskan. Ojan eta azkak topau badue, agian horren arraroa ere ez. Gurbertxotaneak egiten deu, ekain daukagunen atzean. Muletak indanba ematen baitigu, poto eiten degun aldi bakoitzean. Habaneraren 6. puntuan, potoak egin zidan segada. Beraz potoa espulsauta dago, eta gaur ez digu emango ostikada. Baiet lortu 200 puntu terdi, gora erroko txaberbi. Begia sudurra okotxa, gora maian mototxa.